Kaixo laguntxo, orain gontan ikasiko dugu txatxatxa bat, eta horretarako erabiliko dugu etxean ditugun materiala. Adibidez, hartu botila bat arroza pixka batekin, tapa bat lapikoa eta goiara. Eta beste honetan beti egingo dugu txatxatxaren erritmoa. Bat, bi, txatxatxa, bat, bi, txatxatxa. Ere bai egingo dugu erritmo hori taparekin eta lapikoarekin, ba? Azteko prest? Guazen ba! Prestatu! Botila horrekin hasiko garela.